Igartza Bekari eskerri idatzitako lehenengo novela, aurretik bi poema liburu be kaleratutako azara, ezberdina izan da, segurazki guztia? Bai, nik uste badagoela salto bat, ez? Poesia idaztetik novela bat idaztera, askotan esango da hau, baina, erritmoak ezberdinak dira, beste egiteko modu bat, eta izan da apur bat, neure buruan nahi nuelako beste testugintza batean ikusi, eta beste, arazo batzuei aurre egin, edo, bai. Lizar Arte Ederrak ikasita, euskara irakaslea zara orain? Bai, hori da, Arte Ederretatik nator, emeko protagonistak ere badauka horren biografia ere hortik antzekoa da. Eta izan da apur bat, aitzakiren bat nahi nuen, apur bat ekarteko ditudan referente bizualak, egile plastikoak eta horrelakoak, gustatzen zait irudiak ere ekartzea, orduan, aitzaki bezala, Arte Ederretako ikaslea ere, bada. Eskara bakarrik egongo liburuari buruz hitz egingo dugu, novelari buruz hitz egingo dugu, eta beste poeta bat, deituko dugu, poeta laguna, izango da gurekin nor gonbidatu duzu elkarrizketara? Elena Olabe, gonbidatu dut, eta apur bat, zuk esan duzu, ibilbide antzekoa izan dugu, azken urteetan alkarrekin ibili gara, paraleloan, bakoitza bere lanekin, eta bera ekarri nahi nuen, laguna ere badelako, beste hainbat ere gonbidatuko nituzke, baina, Elena Olabe izango da. Facebooken eta Infojobsen jarri zuen iragarkia Marisolek. Bi argazkiak ere txertatu zituela erakutsi zidan. Ni baino hobeto moldatzen da ordenagailuan. Mundu digitalaren kontra, Lizar, abiatuko gara? Titulua, printza batzuk liburuan zier agertuko die, kapitulu baten izango da. Hasierako tituluetan, hala ere, liburuarena? Ez, hasieran egia da proiektua prestatu nuenean izen zala, erabaki nuen izenburua zen itzalkinak eguzkitan. Baina egia da gero azken momentuko erabakia izan zen, eta gehien bat erabaki genuen aldatzea, apur bat erredundanta edo errepikakorra zelako agian itzalkinak eguzkitan eta Ainara Alkortaren azalau, pentsatu nuen azkenean mundu zitalaren kontra izan zitekela, apur bat osotasun bat eman alzion. Kontraste hori ez da? Hori da, kontraste. Hala ere, eguneroko sufrimentuak egongo die, sufrimentu handiak egongo die, baina ez da izango bez sufritzeko liburu bet. Gogo eta egingo dugu, goztatu egingo dugu, Benidorren eguzkitan goztatu egingo dugu. Bai, egia da, apur bat ekarri nahi izan dut, kotidianoko arazoak, ez oso, eguneroko problema simpleak edo zumeak, ez? Ez da, arazoak ez dira hilala bizikoak, baina, nahi izan ditut ekarri bi lekukotasun, bi belaunaldi ezberdinen lekukotasunak, eta apur bat haien belaunaldien kontrastetik ere nahi nuen apur bat, harakatu hor. Bi emakumea hots. Bai. Bi kontalari izango ditugu, oso ezberdinak euren artien. Bai, bata izango da kioskoaren jabea, eta berak, bere familiako negozioa izan zen, kiosko hau. Eta nahi izan dut ekarri apur bat Pilar du izena protagonistak, eta berak bizi izan zuen garaia apur bat horrekin, nola esan, prentza eta paperezko edukiekin lotuago dagoena, eta beste alde batetik beste pertsonaia hau, izengabeko pertsonaia hau, Bizkaitik datorrena, bertara lantxo bat egitera, eta berak bai bizi izan du apur bat digitalizazioaren gorakada eta apur bat jaio da plataforma berri horien presentzia horrekin. Metafora handi hori, kioskoaren bitartez, Benidorreko kiosko bat izango da, herriarentzat be baliogarria izango da, pertsonaientzat be baliogarria izango da, etengabeko aldaketa horretan egongo dira, eta esan dugu, bakoitzaren minoiek Pilar adin gehiagorekin, kioskori itxi behar da, jubilatu egingo da,
aizpa basaintzen daude bai, Bai. neska gaztearen minak, ja bihotzeko minak bestelakoak izango dira. Bai. Ze metafora handi guztiaren hau bai, ezta? Bai, nahi izan dut apur bat konprimatu, barne gatazka guzti horiek eta aldi berean gatazka unibertsalagoak, agian prentsa eta paperezko edukien eta digitalizazioen arteko kontraste hori, eta beste alde batetik barne gatazka horiek, ez? Eta nahi izan ditut konprimatu kiosko kapsula batean. Iruditzen zaite interesgarria izan daitekela, kioskoak berak daukan itxura eta albo hegalak irekitzen zaizkion denda bat, nahiko ezaugarri zehatzak dituena eta gustatu zait objektu bezala edo objektu ez dakit esan daitekeen, baina erdigune modu hori, ez da? Hori da. Bertan gertatuko dalako, espazio txiki horretan gertatuko dalako gauza handi hauen pasabide edo bizitza hori. Hori da. Esango dugu, hori da, abia puntue liburu idazteko idei hori daukazunien hasten da liburue, zergaitik kioskoa, zergaitik Benidorm? Hainbat, kioskoaren erabakia autua izan zen horregatik gehien bat. Irudikatzen nuen gustatu zitzaidan leku zehatz eta konprimatu bat, kalean aurki daitezkeen horrelako egitura horietako bat. Eta beste alde batetik Benidorrek ere baditu arrazoiak, ez? Uste dute iruditzen zitzaidan toki antiliterario apur bat eremu edo iruditegi nahiko kitsa, ez? Eta azkenan toki hau erabaki nuen Martin Parr argazkilariak sortzen zizkidan irudi horietatik tiraka, berak badauka segida bat Benidorren ateratakoa edo argazki segida bat bertan egindakoa, eta nahi nuen apur bat hori ekarri, eta nire testualitatea ere bai hortik elikatu eta apur bat hortik edan. Ni gomendatuko nuken liburua da Neguko argiak, Irati Elorrietana, eta gusto mundu bat dira, orduan pixkat gomendatuko nioke harremanan inguruko eta pixkat barne munduan inguruko liburu gustatzen zaizkion jendeai. Eta liburu honetan pixkat kontatzea Agnesen protagonistan egunerokotasuna eta pixkat bere pentsamenduk azaltzen zaizkigu, eta pentsamendu horien bitartez pixkat bere bizitzan ingurun gehiago ezautzen goaz. Eta aldi berean baita pixkat bere lagun minakin daukan harremana kontatzea Martakin, eta Martan bizitzan ingurun bai pixkat gehiago jakiten goaz, eta iruditzen zait idealizaziotatik aldeiteun liburua dela, pixkat kontatzeula baita mundun bere tokia aurkitzen nahi dian pertsona ezberdinen historia bat, eta egia esango esotasun handia transmititzen liburua da, eta guztua irakurtzeko liburu bat. Udan izango da? Bai. Atalak hilabeteka joango zaizkigu, gaina uztaila eta abuztua, eta gero kapitulu bakotxa, ahotsak joango dira, bata bestien atzien ahots ezberdinak lehenengo pertsonan izango da kontakizuna bai, eta ahots ezberdinak tartekatuz joango dira, kapitulu bakotxa bai bere tituluarekin, badau egituratuta, hor badau aportxuet igual, poetaren ukitu hori bai, ez da? Bai, horiek guztiak erabakiak izan dira. Azkenean nola banatu, nola osatu testua, nola tartekatu bi pertsonaien arteko ahotsak. Eta azken erabakia izan zen, hiru atal nagusitan banatzea, udako hiru hilabeteak. Eta apur bat, nik neure buruan izateko gorabehera horiek eta apur bat banatzeko gatazka guzti horiek, ez? Eta beste alde batetik, nahi nituen, apur bat modu simetriko edo paraleloan ekarri bi pertsonaia horien ahotsak. Iruditzen zaidalako, bazegoela kontraste bat, bien artekoa, eta nahi nituen etengabe bi ahozkotasunak edo horrela azaldu edo. Liburuaren aurkezpenien editoreak, elkarreko editoreak, Saior Mendigurenek esan zuen, agian liburuaren indargunea hori dela gainera. Nola
kontatuta dagoen? Bai, izan daiteke, ez dakit, agian poesiatik nator ere bai, eta nik badaukat tendentzia bat ez trama oso potoloak kontatzeko, gehiago gozatzen dut, apur bat gauza zumeak kontatzen, deskribapenak egiten, hori, bada, esan behar dut, nire buruari kritikatzen diodan zerbait, apur bat, atzuetan erortzen naiz deskribapen potoloetan, baina horrela irten da, eta agian hortik natorrelako, poesia, hizkuntza poetikotik, eta horrela geratu da azkenan. Liburuak 25. igartza saria eskuratu zuen, tradizio handia daukan bekada eta saria da, liburu eder asko, askoak eman dituena, beka jasota, zer sentitu? Liza, raportxu bet, autua badagoelako bekara aurkezteko noski, baina horrek eskatzen duena da, novela bat idaztie be bai. Bai. Alde batetik, danok esango dugu antzeko, postasun handia eta niretzat aukera itzela izan da horrelako proiektu bat aurrera ateratzeko, azkenean, idazteak badauka bere denbora, bere lekua eta lana da, ez? Eta beste alde batetik, konpromiso itzela. Nire atzetik dauden liburuak ere oso kalitatezkoak izan dira, asko, nik irakurri ditudan netako asko, eta uste dut, urte bateko tartea izan dute proiektua gauzatzeko, eta, beldurrez, plazerez, baina, azkenean hau izan da urte horren fruitua, eta pozik, esan behar dut pozik. Zer moduzko esperientzia izan da, esaten gabiltzena, poesia idatzi, eta gainera zure poesia liburuetan be, igartzen da ezberdintasuna, lehenengo liburutik bigarrenera be bai, eta soiltasun horretara, eta bigarren liburue oso ederra da, eta poema oso laburrek eta orain, luzeagoa den formato baten oso ezberdina da, novela noski, nolako izan da aldaketa, eukizu gogu egiteko, suposatzen dugu baiet? Nahi nuen neure burua ikusi beste situazio, egoera batzuetan, apur bat, beste testualitate batzuetan sartzea, eta bai, oso ezberdina da, ez? Azkenean bakoitzak erritmo ezberdinak ditu, eta nik uste dut poesia lupaz begiratzeko testualtasun mota bat dela, eta hau aldiz, apur bat, etengabe distantzia hartu, hurbildu, osotasunean aldi oro pentsatu behar izate hori, eta, bai, ikusi dut neure burua beste problema batzuei aurre egiten, eta, polita izan da. Idazketa prozesuaren bukaeran izan zen, eta da La Estación del Pantano, Yuri Herrerarena, mexikanoa. Eta kontatzen du nola Mexikoko presidente izandako Benito Juárezek, nola momentu baten alde egin behar izan zuen Mexikotik eta Luisianara joan zen. Eta uste dut hain dagoela polito idatzita eta pantanoaren atmosfera hori hain polito batzen duela, asko nabarmenduko nuke. Holan, hasteko hasi barri batentzako, esango neuke, kasureko, Felix Mugurutzaren Sinesmen eta Kondairak igaz argitaratu ebana. Felixe kontatzen dago oso labur, Euskal Herriko ohiturak, kondairak, sineskerak, gai askotakoak ganera, labur-labur emoten dauz, modu divulgatiboan, euskeraz eta gazteleraz, eta euskal etnografian hasteko horixe da. Aproposena. Horrentxe bertan amaitzen ari naiz, Bea Salaberriren Mesfida zaitez. Eta hori baino lehen ere, ikusi, irakurri ditut Basenafarroko beste idazle gazteren bi novela, Amaiure Per eta Xani Diartenak, eta oso gustora ari naiz, eta ikusten ari naiz oso pozik, Basenafarroan idazle berriak ere badatozela. Gehienak neskak ziren, irakasle, eta beraz, funtzionario izateko asmoak zituztenak. Sante Espirituko zubiaren bestaldean sortu izanagatik, paristar azentuarekin mintzo zirenak, insoportableak. Bi poeta
eta belaunaldi apurtxoet konpartitzen eta ibilbidea konpartitzen be bai, ezta? Lehenengo liburua bizo kaleratute, bigarren liburu be bai, poesia liburua, nobelarekin dator orain Lizar. Nola jarraitzen zu? Bere ibilbidea, Elena? Ba, oso gustora. Egia esan, dala 5 urte ezagutu ginen, Donostiko errezitaldi baten, eta ordutik nik bere lana jarraitu izan dut, eta bai lagunak egin garen ez bideo horretan, oso posik argitalpen berri honekin. Eta eusko irakurketa egin duzu, liburuarena? Ba, asko osatut, gauza berri bat, irakurtzeko edo irakurri izanaren sentsazioa izan dut, eta bestelako gai batzuk eta poesiatik oso gertu edo dagoen idazketa bat, baina aldi berean baduena narraziotik eta asko osatu dut. Gaur egungo ikuspegitik idatzitako liburua da, gaur egunean kokatuta dago. Hori aipagarria da, besteak bestea Benidorrera eta joango garalako eta belaunaldi ezberdinak etorri dena, baina gaur egungo kezkak 21. mendeko idazleak gara, sarrik esaten zuen, zure liburuaren, lehenengo poema liburuaren hitzaurrean, bai, 21. mendeko emakume idazleen aurrean gauz. Bai, nik uste agian hortik idaztea ez dagokigula, ez dut esan nahi dagokigu, agian ez delako konpromiso bat ez, baina azkenan hortik idaztea eta gure harri koskorra ekartzea hortik ere, ez dakit, naturala ere izan daiteke ez, moduren batean. Idatzi? Barruan daukazuna idazteko, zeosar kontatzeko, garai bat deskribatzeko zerbaitik idatzi, Elena? Nik esango nuke egoeran arabera zergaitia aldatu egiten dela, eta aldaketa hori bebai forman ere islatzen dela, eta adibidez, agian mundu zitalaren kontran formato aldaketa horrek bebai beste zergaiti batekin edo lotzen dela, eta garaiko ikuspegi horri itzulita izango nuke badagoela gure garaitik idazteko saiakera bat, edo inkontzientia izan daitekena edo ez, baina batez ere agian teknologia berri eta harremantzeko modu teknologiko horietan sakontzen duena. Bai, nik uste dut hori azkenan bazela ekarri nahi nuen gai bat, ekarri nahi nituen gai batzuk, agian gure harremantzeko moduen inguruan, zuk aipatu duzun bezala, teknologia berriak ere ekarri, nola gurutzatzen gaituen horrek maitasunak sentitzeko momentuan, hori agian pertsonaia gazteak aragitzen du, ez? Pilarren kasuan agian ez da, ez luke horrela biziko agian, ez dakite. Baina, uste dute, ekarri nahi nuen hori apur bat ere bai, ez? Beste egiteko edo sentitzeko modu batzuk, garaikideak edo. Nik uste kontraste hori islatzen dela, ez? Pilarrek bere aizpa zaintzeko eta maitatzeko hartzen duen denbora bestelakoa dela, eta agian beste protagonistak beste bizitasun bat edo askartasun bat behar duela harremantzeko edo maitatzeko momentuan. Bai. Liburutegi hau benetan geuri zuzenduta dago, ze guk erabiltzen dugu batez ere ikerketarako, eta egia da, guk jakina zabalik dago zein ikerlarik edo norbaitek nahi badu bere lana egin, eta hemen baldin badagu libururen bat interesekoa dena, gu zabalik gaude hortarako ere bai. Baina guk erabiltzen dugu, batez ere gure ikerketarako eta. Hemen daukagu, hemen ditugunak, adibidez, faksimil batzuk baditugu, eta badaukagu faksimil bat dala 1587koa, dala García de Palacio izeneko gizon batena, ontzigintzari buruz, navigazioari buruz, eta horako kontuei buruz. Eta hori da, igual, libururik zaharrena daukaguna.
Gero baditugu beste batzuk, badaukagu, bueno, baten bat zoragarria dena portugesez, baditugu frantsesez, hizkuntza askotan. Bereziena, bueno, noski hori subjektiboa da, ezta? Niretzat bereziena izango zen liburu portuges hori daukaguna, bueno, dela, esaten zu bestela da faksimil bat, ez da originala noski, baina ikusten dezunean da informazio asko ematen du, 17. mendekoa da, eta hortaz aparte ilustrazioak eta baditunak, hizkuntza bera irakurtzen dezunean ulertzen zaila da, baina oso berezia da, guretzat ez dakit. Hori aipatuko nuke liburu berezi bezala. Bueno, azken urtetan, batez ere, Pars Kanadak idatzitako Red Bayri buruzko txostena, eta txosten horrek 5 ale ditu, 5 frantsesez eta beste 5 inglesez, eta horiek batez ere 3. alea. San Juanaren eraikuntza deskribatzen, eta hori da gure iturri nagusiena. Orduan hori, iaia nik esaten dizut, egunero konsultatzen dugula zerbaiterako. Bai, Euskal Herria itxastarra, hori publikatu genuen orain dela zerbadia 4 urte, olako zerbait, eta liburu horrek ematen du San Juan Baleontziaren testu ingurua, batez ere. Hau da, San Juana gu eraikitzen egia hor, objektu bat da, noski, baina horren testu ingurua zergatik egiten ziren olako itxasontziak, zertarako, nolako gizarteak eraikiten zituen, zertarako erabiltzen ziren, guzti hori aipatzen da liburuan, eta nik uste oso interesgarria dela. Aldarrikatzen duzue ala ere, dinot bakoitzaren obran, hitzaren pisu hori. Bakoitzaren pisua eta gizarteak ekartzen dizkigun pisu guztiak, eta hitzez, poesia idatzi, batak eta besteak esaten gabiltzena, gure protagonistak irakurriko du, besteak beste Miren Agurren azkena be bai, eta asko inspiratuko da, eta asko lagunduko dio. Hitzaren balioa hala ere, aro honetan, Elena, bai zeuk eta bai Lizarrek? Bai, bueno, nik uste dute hitzek badutela pisu bat eta gero be bai hartzaileok hitz horiek nola interpretatzen ditugun are pisu handiagoa ematen diotela hitzari, ez? Orduan ez dakit nik badauka sentsazioa gaur egun hitzez eta esanahiez eta informazioz ez dakit, blaituta gauden horretan hitza niretzako badela zerbait batzutan izugarrizko zama dena eta beste batzutan izugarrizko gozamena eskaintzen didana eta askatasun faltzu bat ere, baina badela arduraz hartzen dudan zerbait. Poesia egiteko baliogarria dana? Hori da, bai. Bai, nik neuk poesian aritzen naiz, edo, sentitzen dut bai, badela, nik egiten dudana, poesia dela, beste dozer baino gehiago, orduan poesian hitz bakoitza poema bat izan daiteke ere, orduan, tentuz erabili behar dira eta jakin behar da, hitza erabiltzen egia da. Poesia, esan, Lizar, eta? Bai, ni bat natorre aprobat Helenak dinonagaz. Uste dut poesiak badaukala beste ritmo bat, beste jarduteko beste modu bat, askoz beste, ez dakit zelan esan, hitzak lehena esan dugun bezala, hitzak aprobat detailez bilatu behar dira, eta gaur egun esan duzuenagatik ere, daukagun azkartasun honek, eta horren barruan zer da poesia idaztea, ez? Ez dakit modu berriak, eta badabiltza horretan ere bai, ez? Modu berriak bilatzen poesia ekartzeko, belaunaldi berrietara ere ekartzeko, eta agian aipatzearren Miren Narbaiza eta Daneles Arriugarteren lana, edo Mejillon Tigreren lanak aipatzearren, ikusten da badagoela saiakera bat gure aldetik, gauzak beste modu batean egiteko, komunikatzeko zede batekin, ez? Eta uste dut
izan daitekela, bueno, agian badagoela heltzen, badago, ez dakit. Liburuetan agian ezberdina da, ezberdin jasotzen da, modu klasikoagoa da, eta ez dakit, sentsazio bat da. Hala ere, helduleku guztiak, da tresna guztiak, mundu digitalaren aurka egiteko. Izango da helburuetako bat gure bizitzan, eta esaten gabiltzena bakoitza bere prismatik gainera, pertsonei ezberdinak eta bakoitzari gertatuko zaiona. Da gauza batzuk oso handiak izango dira, ustez eta beste batzuk oso txikiak, baina guretzat garrantzitsuenak direnak, ez da? Helburu hori da, indar hartu eta mundu digitalaren aurka egin, aldala? Guztiz, nik uste idazteko saiakera guztiak, uste dut apur bat horren aurka egiteko direla, ez? Ez dakit zuk nola bizi duzun adibidez, baina nire kasuan bada apur bat ordenatzeko eta apur bat uste dut idazle gehienon kasuan izan daiteke lantzekoa. Galera moduan uste dut, baina ez dakit, bai uste dut badela saiakera bat horren mundu eta gaur egun agian inoiz baino gehiago, ez? Munduaren kontra edo apur bat, bai. Hori aldarrikatzen dugun, gauza bat azken aldian dinot, orokorrean esango nuke irakurleok bebai eta sortzaileok egiten duzuena. Egunerokotasun horrei dagokion indarra emon eta dagokion balioa emon. Bai, azkenean egunerokotasunak zeharkatuta idazten dugu, irakurtzen dugu eta bizi dugu bizitza, orduan nik uste dut egunerokotasuna ezinbestean dela idazteko abia puntu bat, ez? Gero kontziente izan edo ez egunerokotasun hori baliatzen dugula, hori beste kontu bat da eta norberaren gain geratzen da hori onartza edo ez, baina egunerokotasuna hor dago. Eta bizitza arruntak dira bizitza handiak bai, así que... Hori, bai, guztiz, nik uste bizitza arruntai ere ematea ikusgarritasuna eta horratzean dauden kontuei eta badela beste autu bat. Eta agian gugandik hurbilago dagoena ere bai, ez? Ez dakit, guk zertaz hitz egingo dugu, ez bada gure bizitzei buruz, ez dakit. Baina gogo eta handiak egiteko baliogarria dana be bai. Novela bat idatzita, hurrengo planak, Lizar? Oraintxe bertan apur bat utzi... Ez dakit, ez nago ezertan, ez dute zer esku artean, idazten jarraituko dudala uste dut badakidala, baina uste dute orain apur bat ustuta nagoela eta honen ostean isiltzea eta apur bat irakurtzea tokatzen zaidala, ez hainbeste ematen jarraitzea. Elena Basbailtz, idazten? Bai, beti. Baina, patxadaz eta lasaitasunez.
Castillo Suárez poeta eta itzultzaileak Andres poeta nafarraren olerkien artetik 40 aukeratu ditu antologia poetiko honetarako. Guztiak daude Baztan Bidasoa eskualdeari lotuak bertako zugaitzen bitartez. Zenbat denbora eta zenbat hitz erabiltzen ote ditugu eguneroko bizitzan eguraldiaz ari garenean. Bada, horiek guztiak jaso ditu egileak, herriz herri aroaren inguruan entzundako solasaldietan, erabiltzen diren hitzen bilduma egiteko. Egile honen estreinako liburu honetan, herriberako herri txiki bateko nekazariak eta herritarrak liskar bizian dabiltza uraren banaketarengatik. Argatik, gobernuak Sara Zaldaiz ingeniaria bidaliko du liskarrak konpontzeko asmoz. Gustatuko litzaidake aldarri txiki bat egitea poesiaren aldekoa. Uste dudalako gaur egun irakurle gutxi dituela eta euskaraz are gutxiago. Eta aprobetxatu nahiko nuke tartetxo hau animatzeko logika eta ilogikaren muga horietan eroso sentitzeko, apur bat batzuetan egia da deserosoa izan daitekela, zentzuaren muga horietan egotea, baina uste dut merezi duela, eta batzuetan edertasuna ere horrela aurkitzen dena muga horietan, orduan horixe.